Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur munduko errekor oso bitxia ekartzen dizuet. Nik birritan ikusi behar izan dut ez nuelako sinesten. Gainera oso simple den, objektu batekin lortu zuen, puxika batekin. Bai, entzun. Asier Furmanek ezinezkoa lortu zuen. Globo bat puztu zuen eta bertan eseri zen. Eta orduan zer da hain berezia. Minutu batean eta 5 segundutan 63 puxika lehertu zituen. Abiadura eta koordinazioa erabiliz. Hau da, globo bat lurrean ipini, eseri eta bum, estandegin. Ipurdiarekin lehertu. Eta hau, minutu batean eta 5 segundutan 63 aldiz egin. Hori guztia 2014an lortu zuen. Eta World Guinness Rekorren liburuan agertu zen. Rekord Guinness honek erakusten digu objektu simpleekin eta xumeekin errekorrak ere apurtu alditugula. Garrantzitsuena da ideia izatea eta egunero praktikatzea. Pentsatu duzu noizbait globoak edo puxikak lehertzea ekintza historikoa izango zela? Milaka eta milaka errekord Guinness daude. Eta oraingo errekorra apurtzen baduzu, zuk hemen aterako zara. Liburua ikusi alduzu, ikusteko ea zein errekor apurtu alduzun. Eta horrelakoak gustatzen bazaizkizu, nik barregarriak eta divertigarriak direnak ekarriko dizkizut. Mugimendu fisikoarekin asko daude, janariarekin lotuta milaka daude, baita gorputzeko atalekin loturak dituztenak ere. Agian oraindik ezagutzen ez duzun errekorra apurtuko duzu. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta laster arte.